Hau da, ekimen bat kontseilutik dator, haiek daramate ja 2 urte antolatzen herri lasterketa bat Euskal Herri herri guztietan, eta horre ekarreterian izango da lehenengo bat antolatzen dugun herri lasterketa. Berez, den pizka bat Euskaldun jendean dinamikoak eta dinamizazioaren ekimen bada, euskaraz biziren kokapen estrategia. Saiatu geha hasieratik daramagu 2 hilabete antolatzen, saiatuko izan geha antolatzen herri guztien artean. Herri guztien artean esaten dudanean, egin ditugun lehenengo gauzak egin duguna izan zen kirol taldeak zerrendatu eta haiekin harremanetan jarri. Zenbat bilerak antolatu ditugu haiekin, eta gure asmoa beti izan da, baiak kirol arloan landu egingo dugun, haiekin batera, gero euskalgintzan ibiltzen dien, esate baterako, labizeta, euskaltegiak, euskera servizioan udako euskera servizioak, denok artean, ea kapazak garen antolatzen herri lasterketa mundial. Ez dugu nahi izan, esate baterako, partaide, betiko, ez dakit, euskaldun peto-petoa, nahi dugu zabaltzea gizartea oso. Herri lasterketa izango da urriaren 5-an, arratsaldeko 5-etan. Eta parte hartzeko modukoan, bakarrak lehengo filosofiarekin, karreko kidekin, hemen atletismo ibiltzen dien personekin harremanetan jarri genuen, eta haien laguntzaren esker, konfiguratu dute ibilbide, nik uste dut atragitea, edo polita, hain zuzen, San Silvestreren egiten dugun, urtero egiten duten bezala, monera sartuko du. Parte hartu dezakete denok. Bai haurrak, bai gurasoak, bai gazte, bai zaharrek, eta bar. Ibilbidea izango, 2 motako ibilbidea izango den, lehenengoa oso motzak eta herriko kalean zehar egingo da, batez ere haur txikiak eta gurasoarekin parte hartzeko modukoa, eta bigarren bueltaia da, pixka bat, 8 urtetik aurrera, nahi duen parte hartzen herri lasterketa. Ez da izango konpetizioko herri lasterketa bat, zen da jai bat antolatzen dugu. Parte hartzeko hemendik aurrera, Labaizetatik pasa edo kirolegin instalaziotik pasa, eta horre egongo dira zerrendan, paperak, nun betetzen bere izena, adinak eta horrela parte hartuko dute. Herri lasterketa parte hartzeko 2 euro ordaindu behar da, eta nahi baldin oso ere, kamisetak, euskeraz bizi nahi duen kamisetak, zabalduko dian 5 euro. Guk optimista izatez, baina konjugatu nahi genuen euskeraz bizi, herri lasterketa berez, ulertzen dugu ekimen oso konkretua eta oso motza, denboraz oso motza zen. Gure asmoa ez da hori bakarrik antolatzen, gure asmoa den bai kultur mailatik ere harremanak zuzen. Hortarako, ostiralean, hemen gazte batzuk ibiltzen dien rock kontzertuak antolatzen, haiekin harremanetan jarri dira, eta haiekin antolatuko dugu rock kontzertu bat ostiralean gabinean, larun batean arratsaldeko 4-an Ibaikak antolatuko du estropada exhibizio bat, edo erakusketa bat, 5-etan herri lasterketak, eta larun batean gabinean antzerkia euskerari buruz